Arratsaldeon Latasatik, gaurkoan hementxe final aurdenetan prest, binakako partidu honei ekiteko, ja pilotarik bitanto jokatuta, eta partidu oso erabakiorra ez, hemen irabazten dunak finalerdietako txartela eskuratuko dulako, eta finalerdi hoi gainean lesakan jokatuko dielako uztaien behatzin, eta hori da ez, buru belarri iko dielau pilotarik, finalerdi hoik lortu nahien, hauza hasiera bixi eman dioa partiduri, 3-1 momentuz aurretik bikote gorrie, bi utxegitea izan ditolako Natalek hasiera hontan, erasora jo donoietan txapazpira aldin diolako pilotak, eta azkeneko bezala txapara. Sake osona Ainoana, bikaine restoa anena, eta hor, ezkerparetan sartu zaio, baina meritue aneri eman bartzaio ez, ikaragarri ona izan da indun restoa, sakez ikaragarri asmatu dolako, eta gero hor bueltan Ainoari baztertu zaio. Hasiera hontan atzelarik oso sendo ikusten die, beraien jokun sinetxita eta ongi jokatuz, eta aurrelarik erasora joan dienetan, guainik gehiegi asmatu gabe, esan du, pilotaleku ere azkarra dela, batez ere lau kuadro terdi inguru hortatik aurrea pilotak tira ikendo, jartzeare kosta ikenda, abiadura hondikin etortzen delako pilota, eta ikusko du ez, gaur zeinek asmatzen duen geixo. Natale sakera, sake ona, hor ezkerparetan sartu dio Amaiari, eta Amaiak ezin errestoan hor seiterditik pilota hori erorintzaio, eta markagailun berdintasunen momentu hontan, 3. Natale sakerako prest. Erdi-erdiko sakea. Amaia, kongiraman, aukerako pilota Natalentzat. Gerri-gerrin jota lau kuadroen gurura. Amaia pixkat arrotu, anek eskatu. Anek luze-luze, 5 kuadroen gurura. Amaia pixka gelditu intzaio, bote aurrera. Hane hor zabalea deja da, baina zabaleko arrastoan gainean indo, eta epaiek hor seitun altxado eskue bertantzen epaia. Eta zuzenen ikusi da horre, hane deja daitea joan denen, oso egiten duen jokaldi da, baina hor pixkate hanka galdin jo do, pixkate aurre indio botea, eta nik uste zehaztasun gutxi hori falta izan zaiola indun deja da horri, baina gutxi gatik joan da zabaleko arrasto horren gainea, eta guain Ainoantzat sakea, 4 eta 3 bikote gorri aurretik. Sake ona berrize, hanek ezin sake hori eraman horre gaine etorri zaio goingoan, aurrekoan errestatze izan du, baina goingoan gaine etorri zaio, hankak jarrita zeuzken, baina pixka geixio, berakuste baino geixio tiatu dio eta ezin eraman. Sake motz-motza, eta hor berriz ezin hanek ez horre mineiten nahi da momentu enten saketik, pixkate nahazten ebai, motz, luze, ezkerpareta pixkatekin, eta hor hasieran oso ongi errestatu badore hanek, eta pilota oso zaiek eraman, guain bisake segidan sartu dizkio, eta letxo polite 6 eta 3 momentun markagailu. Hanek eraman, sake hona zen berriz Ainoak ezkerpareta gehiagikin, hanek eraman, Ainoak atzea, hanek ezkerpareta bilatuz, baino gehiagi jodo. Guain ongi moztu, Ainoan hankatan bile, Natale sartuko da jokoan, eta bikaine ez, horrez lortu duen ezkertzearra, Osta izan da txapa gainen, txapak berak salatu do, baina bikaine izan da indun jokaldia, oso egiten duen jokaldia da, asko arriesgatzen doegi da jokaldi hori egiten dunen. Osta botatzen dulako jokaldi hori, baina guaingoan aurreko bat izan do txapara joan zaiona, baina guaingoan
txapa gainen izan da, eta 4 eta 6, eta, bueno, behartzuen ebai urdinek tanto bat, Ainoan takadatxo hori mozteko. Talen sakea, erdi-erdikoa, Amaiak jaso, Anek eskatu. Ezker pareta bile, baina erdi-erdin gelditu zaio, Amaiak gerrigiei ongi sartuta bikain, 5 erdingurura, Anek luze, Aino atera da laguntzea, ongi jarri pilotaka da hoi, ezker paretan erortzea zijoan Anek eraman, ezkerrez, Ainoak jaso, horran epizka gainetorri zaio. Amaiak ongi luzatu, Anek 5 erdingurutik, beste pilota bat anentzat, hau luzexeo, Amaiak altura hundi eman, Ane ezker paretan bile, Amaiak berriz arro-arro, Natalek aukeraik ez sartzeko momentuz, baina Ainoa sartuko da, ritmo aldatuz, baina horre pixkoat jarrita ze honen gaina etorri zaio eta gero jokaldi indo gaina eta hor zabalea bota nahi izan duen hortan txapara. Eta hoxe, atzelarik hor dabiltzen hor baino nor gehiago, elkarrezin hautsiz, batek igual pilotaka zuzen xogoa jotzen doanek, Amaiak aldiz asko arrotzen do pilota, eta aurrelarik, tarteka asmatuz eta tarteka utxegite batzuk pilatuz ez, eta hortxe markagailua momentuz oso pareko, hortxe pilatu dituelako txegite batzuk, bi aurrelarik ez, erasora joan dienetan. Natalek sakea, hor ongi sartuko ezker paretan, Amaiak eraman, Ernene hor pilota txarra zen, ongi atzeratu Anek eraman, Ainoa guain bai aukerako pilota eukiko do, oso ongi etxi, Natalek eraman, berriz gainera eta hor tanto, ez, hor bixi-bixi dabilki pilota, eta ikusten da bizitasunekin dabilkenak mine egiten dula, ez, bixi ateratzen da hor pilota eta defenditzeko zailtasunekin dabiltze, bikotek erasorako pilota lekue dela badakiu, lura bixi-bixi dauke, eta Ainoai ongi tortzaizki normalen olako pilota lekuk abiadurakin jokatzen dulako, eta, pilota leku klase honetan mamin gehiago egiten dolako normalen, ez. Natale saiatu da hor defentsa lanetan aurreneko eramatea lortu do, bigarrena tanto izan da. Sake ona berriz Ainoak, Anek jaso, Ainoak atzea, Anek eskatu, ezker pareten ongi sartu, Amaiak omkein atera, Natale sartuko da jokoan, ongi berriz ezker pareta bilatuz, beste aukera bat, oan gerri-gerrin jota atzea, Amaiak goiko txapara asko aida arrotzen esan du hasieratik ez, hane pilotak eda zuzenagoak jotzen nahi dela, baina Amaia berriz altura asko ematen pilotari, Natalei pasan nahien, asko aida arrotzen pilota eta goen gehiagi arrotu du pilota hori, eta 6 eta 7 momentu enten markagai. Sake hona guain Natalek ez, bixi-bixi ateatakoa, eta ongi sartu diona. Saketik, ikusten dara min egiten duela bi pilotarik, igual Ainoa sakatzaile hundigoa da, Natalek, azken aldin sumatzen duen min ere egiten do, baina ikusten da garrantzitsua izango dela parti urtan sakea, hemen piso hundi hartzen duelako pilotak eta min egiten nahi dielako, eta bieke abiaduraz abilkik lako pilota. Erdi-erdira baina abiadurakin, Amaiak bikain eraman, ezker paretan sartuko da gaina, Anek arro, Amaiak atera, Natale ezkerrez jarriko da, horre horintzaio pilota, baina hor suerte zindako tantoa ez, Ainoa pixkat zabalera bidentzen, Natalek horrea botako zuen beldurrez, pixkat irekita zeon, eta hor, ez usten harrapatu doa ez dolako ongilo Natalek pilota hoi, eta berdin balio do ez, azkenen esaten du askotan, tanto benak haine balio dula utxegite batek, eta goin goma Natalentzat.
Alaxe izan da, eta Arerio antzat berriz boixez. Ernegatzen zaitu noitakoa olako utxegite batekin lortzen dunen Arerioak tantoa. Oingoan sake ona, ezkerparetan, Amaiak eraman. Atalekatzea. Amaiak osongi. Anek ere bai. Berriz asko errotuz. Hane sartuko da, pixkoa gelditu intzaio pilota. Amaiak arro. Hanek hobeki baztertu, orrongi sartu ezkerparetan, Atalek aukerako pilota izan dezake. Pixka zabalean eta jokatuz. Hor dejada moduko bat Ainoak, eta hor, bai, hor etzen jokaldi hola defenditzeko ez, hor Ainoak, bueno, ez do dejada ongi, baina bai efektu eman diola, eta hor ezkerparetan itxatxi da, eta Natale erasora joan denen ba, asko sartu zaio hor ezkerparetan. Zortzin amarka gaiun. Ainoa sakera, bixi-bixi, Anek, bikain eraman. Ainoa kankata moztu, Natalek ezkerpareta bilatu, beste aukera bat guain eukiko do, bipareta, aixi iritsiko da Ainoa, eta dejada bikaine horre. Ainoak askotan itendo jokaldi hoi, eta oso egiten duen jokaldi da kontraerasoan, eta ez bada asmatzen horre berari bipareta horrekin edo pixkat zabaleago botatzen kontraerasoan askotan itendo dejada hoi, eta iaia zinezkoa defenditzeko ez gainea, bueno, txapan gainen itendun jokaldi da, bikaine eta Ainoan ba oso tantona omendun, eta behaderatzi eta 8 markagaiun aurretik. Horranek pixkat irristin da baino eraman. Ainoak luzeatzea. Amaiak ongi hor pixkatankata. Natalek hortik atera. Amaiak asko arrotuta. 5 kuadroter dira. Hanek eraman, Ainoateako da jokun sartzea. Hor pixkan boz gelditu zaio. Natalek bikain baztertu, Amaiak ongi atera. Hane, beste bat moztutakoa, Amaiak bikain. Natale berriz jokun. Atzea gerri jota. Amaiak bikain erantzun. Hanek ongi, 6 kuadro ingurura. Amaiak arro, pilotaka da bikaine. Hanek luze. Amaiak ebai, goaingoan ezkerpareta erki bilatuz. Natales ez, Hanek eskatu. Eta pilotaka da bikaine, Amaiak eraman, goain euki dezake amaitzeko aukera. Horre txapazpira joan zaio ez, Hanek lortu do pilota osongi gelditzea Natalentzat erasorako pilota eukitzeko. Baina hortxe da bilez, batzuk asmatu, beste batzuk txapazpira botaz, eta hortxe aldea ez, aurren gehien asmatzen donak askoko do gaurkoan iteko. Atzelariko songi dielako biek eusten eta pilotari ematen, eta aurrelarik bueno, gehien asmatzen dunak partidu eramateko itxure dauke. Atalekatzea. Berrizatzea, bostetik Amaiak eraman. Hanek ezkerpareta pixka bilatu nahi, baina ongi atera zaio Amaiai. Oain bai ezkerpareta bilatuko dula, oso pilotaka dauna, baina Amaiak ezker bikain horrekin luze bikain atera. Hanek moztu, Ainoan ezkerran bile, oain Natale sartuko da. Eta oain zabalen kanpoa ez, hortxe da biltze erabaki horra izaten nahi dena bidea ez, hane osongi dela zuloa bilatzen eta Nataleri pilotak uste, baina errematen ez da bilfin. Natale momentuz utxegite gehiago, edo alde indako gehiago ditu asmatutakoak baino ez, hor zabalen pare bat joan zaizkio, txapara besten bat, suerte gabe da bilki errematen,
eta markagailun daun momentu enten alde hori horrek markatzen du, ez? Natalek erasoan lortu gabeko ikengatik, eta guain sakez zuzenen beste tanto bat lortu do Ainoak eta lau tantoko aldea momentu enten markagailu. Guain ikuste atxedena eskatu dola bikote urdinek, ongi eskatutako atxedena iruditzen zait. Gorritan Amaia bere oso ongiten nahi da, eman bertzaionen pilota eman, arrotu behar denen arrotu Natalei pilota pasaz, eta partidu txukun egiten, hane beren ikuste ere bai atzetik oso ongi dela, ongi usten, gaina tartekare baztertuta zuloak bilatzen, eta aurrelaritan, Ainoa momentuz ez du gehiegi ikusi, ez da gehiegi errematatzen nahi, eta eukidonen batzutan bai, esmatu dola, baina guainik aukera hundik baliatu gabe, hane ongi kentzen nahi delako, baina horre Natalek pixkate findu beharko du errematen ez, eukidition aukera hoitan, bukatzeko zien pilota hoitan, ongi botatako jokaldik izan diegi esan, baina Zabalen ia arrastoa jo duenak, txapara joan dienak, ez die tanto izan, eta orduan bestalde erori die, eta markagaiun ikuste lautantuko alde hori hortik etorri dela, eta guain arrisko edauke ez, Ainoak eta Amaiak batakadatxo hartuta aurre iteko, eta horiekin barko do bikote urdinek. Oso sake honan, Anek bikain eraman, Zabalea, Anek eskatu, jaso, boleaz, bixi-bixi, Natalek Zabalea, Amaiak eraman, Natalek atzea, Amaiak bikain, gerri esartuta berrize bost kuadoren gurura. Berriz Natale sartuko da jokoan, hankata jokatu nahi zuen, baina ez dio gehiagi eragin. Anek eskatu, hor piskat jokuzkan pozean, baina ongi moldatu da. Amaiak bikain bildu. Anek ezkerpareta pixkat bilatuz oso ongi, pilotaka da hona, Natalek horrezkerrak ineukiko daukera, baina baztertu intzai,o ongireki. Ainoa, hor bipareta moduko bat, Natalek jaso, ezkerrez Anek eskatu, ongi atzeatu. Berriz Anek eskatu. Horrankata moztu dio Ainoari, Ainoak jaso, Natale sartuko da. Zabalea deja da. Ainoak ongi bildu, Anek jaso, ezkerrez hor hor ez da ongi jarri Ainoa ez. Lan handien ikuste tantotan Anek berakindula, gortzen nahi da pixkoa partidue, eta Ane desente kargatzen nahi di hor. Toki askotan dago momentu beren, alde batetik bestea moitzen, tanto gorra izan da. Eta ikusiko du ez, fisikoak ere eragin eukidezake, Ane lauterdiko oso gogor bat jokatzetik dator, tentsio handikoa eta pilotaka da asko jobar izan zituenan, egia da, fisikoki osongi prestatutako pilotari dela, baino, egia da, goin dela gutxi jokatuta lauterdiko final hori, eta ikusko du ez, nola eusten dion, nik horri igual, Natale berak laundu beharko dio pixkoa gehiago, fresko xeo egon ditekelako, partidu jokatu gabe, azken egunotan bintzat, aurreko iganden eulaten jokatu bazunde, eta freskotasun hori aprobetxatu beharko do, anai pixkoa laguntzako. Erdietiko sakea, bixi-bixi, Amaiak bikain, errestoan. Anek ongi ezkerpareta bilatu, Amaiak jaso. Hor ezkerparetara, baina Natale sartu zaio, ongi atera. Ezkerpareta joko do. Anek jaso, Amaia sartuko da jokoan. Bikain, moztu da. Hor Zabalea, Anek ongi eskatu, eta bikain bildu. Piskat erorintzaio Amaiai, Natalek eraman. Deja da txokoan, Natalek bai, jaso Ainoak. Anek ezkerparetan bile, piki Ainoak. Natale, hor dabiltze denak lauko adorein hortik ezinatea guain Amaiak oso pilotaka da ona, oso ona Amaian pilotaka da. Eta aipatzeko ere Amaia egiten nahi den partidu ez, igual beste txapelketan zehar gozakaitze ikusi du, eskun pilota
ongi sartu gabe eta gehiegi gozatu gabe, naiz eta beti bezala gutxi utxein. Baina azken partidun, etzen partidue txapelketako izen, aurreko larun baten jokatuzun lagun artekoan ikusi zen ja eskun hobekio sartzen, ongi luzatzen, eta gaurren ikuste partidu bikaine iken hasi dela. Eta momentuz oso ongi pilotan. Horre, sake oso nahi izan da, hanek merituz errestori eta gero dejada ona Ainoan hau idun modun abiadura haundikin, eta Natale hor txezenez, gutxi falta izan zaio esan eramateko, baino txapara alde indio eta txapakin gaur pixkoa eta sarre ere badabilez, eukiditu batzuk txapara joan zaizkionak eta horietako bat. Beste sakion bat, hanek eraman, ezkerparetan sartuko zaio eta horren ikuste Ainoa gaizki jarri dela ezkerrez jartzeko pilota zela, eta horre konfiantza gutxixio dauk ezkerrakin, eskuinez sartzea erakido, baina toki gabe gelditu da, eta horrez da oso ongi jarri. Eta nik uste, hoxe bikote gorrin Amaia izaiola partidu jeusten, bera da nik uste bikoten ongi aidena eta oso ongi aidenen Amaia zaila da bere itantoa sartzea, eta horrek berme handi ematen dula, eta atzen bain, ikuste atzelarik aurre hobekixioa ideela, aurrelarik eixo kostatzen ari zaiola hor aurren beraien maila ematen, eta momentuz, ikusiko guez, ea aurrelari tan eskat fintzen dituen jokaldik eta asmatzen hasten die. Atzen atale gerri jota, hor bikain Amaiak berriz, ezkerretik ezkerrea, bilotaka da bikaine. Eta hanek hor gehiagi arrotu, Baina meritue berriz Amaiana, horre ez da eramatea bakarrik joan, ezkerretik ezkerrea bikain jarri du pilota. Eta hanek oso ongi eramaten ditu pilotai, baina oin gehiagi arrotu du. Eta hori, bostantoko aldea markagaiun, 15 eta 10 bikote gorri aurretik. Eta bikote urdinek buelta amateko, Natalek berak asmatu beharko do, pixkoa lagundu, lauterdin gurura atera, eta pixkoat dinamika jokuna aldatzen saiatu. Sake osona, hanek eraman. Guain aukerako pilota Natalentzat, jetxi, dejada, eta hor txai da, erasorako dauzken pilota oita nahi da, utxe egiten, txapakin gaine ernegatuta da bile, laugarren txapa badauke gaurkoan, eta hori gainen izan edo txapan izan alde handia dau, eta batez areri ontzatez. Eta pilatu itxon utxe egite oikin, seitantuko aldea momentun markagaiun, eta bikote gorri, gauzek txukun egoinez, sendozio jokatuz, momentuz aurret. Hankata Natalei, eraman. Amaia bikail uzatu. Hanek arro barrun. Amaia bikain, konfiantzakin ikusten da gaina bukaera hontan pilotari astinduz eta pilotari ongi emanez. Bikain, berriz ezkerparetan sartuz. Txokora, hankata jokatuz Natalei, Ainoa, ongi, bixi, hanek jaso, baino, barrun izanen da. Hanek, Ainoak bikain jetxitxostan bile, Natalek jaso, deja txokoan, hane hor da, ongi atzeatu, baino gaine etorri zaio. Natalek eraman, deja da berriz txokoan, Natalek eraman, deja da zabalea Ainoak, Nataleko ainatzea, gerri jota, baina Amaiak jaso aneri utzi dio, horranek gerri ezkerpareta bietuz, gaur ez da pilota txarrik Amaian zatez. Denak eramaten nahi da, oain bikaine pilotaka da zabalea, hanek jaso,
txokora Ainoak, Natale Giaso, Boleaz. Amaiak Ainek eskatu, ongi atzeatu Anek. Dejada Zabalen, Aino hor dau, Zabaletik Zabalea, txarra izango da, Anek Giaso. Atzea, Ane asko ibili beharren, tantontane, ongi eraman. Amaiak Jaso, Nataleko hain eukiko daukera. Hankata, Jaso, Zabaldu, txostan bile, txarra izango da, ongi Natale, tanto oso gorra jokatzen nahi die bisi-bisi. Pilotaka da pile bat. Eta elkarrezin hautsiz. Hankata goain Ainoa, gaina etorri zaio baino gaina izango da, Erne botekin, dejada baino oso arro izan da. Atzea, Ane gantxoz, Bolea Zabalea, Natale Giaso, dejada oso ona, eta hoi, tanto ez. Oso tanto, gorra izan da, pilotaka da. Asko jo ditu ez, eta lan asko inberri izan du tanto ikeko. Eta nik uste berriz esango nuke gaurkoan atzen ez daula arrakalaik ez, Amaia oso songi dela, behartutare denak eramaten nahi da, gaina eraman bakarrik ez, berak aukera donen emin egiten. Eta Nataleta Ane zuloik ezin bilatuz dabiltzela ez, biek ongi eide defentsan, Ainoare behartu denetan ongi defendituz. Eta zulo gutxi ikusten momentu honetan bikote gorrie. Eta hoxe Natale ezin bukatuz ez. Ongi Ane. Zabaldu, Natale sartuko da. Luze. Bikain, Amaia 6 ingurura atzakatera doane. Txokora, Natale Giaso, Bolea txokora. Zabalea, Amaiak, eta tanto hor behatu marko nuken eire ez usten harrapatu nau, ez dakit nahi eta botatakoa izan ote den. Ez dakit zalantza gelditzen zaitez, hor nahi eta botate duen hori Zabalea, baina dejadaiko bena bezala baliozun, eta guain ematen du bai partidu eutxe duela, 18 aurretik bikote gorrie, Ainoa ez da errematen gehi arriesgatzen nahi, gauzek oso txukuninez eta lasaixio jokatuz, Amaia bikain batekin jokatzen nahi dela kontun hartuz, eta urdinek aldiz zuloik ezin bilatuz ez, defentsan ongi die, moitu duenetan pilotare saiatu die barerioa moitzen, baina hor bukaeran bukatzeko eukiditu noetan ezin bukatuz eta zuloik ezin bilatuz ez. Amaiatzen lan hori iten nahi denen, bazai da bikote gorririre tantoa sartzea. Eta momentuz ez du ez zuloik bilatu, osongi ideelako batez defentsan. Eta ikusko ez, 18 ematen du buelta emateko zaila izango dela, 8 tantoko aldea lau faltan bikote gorrik. Eta osongi jarri zaioa partidue, bikote osongi jarri zaio partidu bikote gorriri, final erdi esteko. Amaiai hor, bida, lehenengo pilota hor utxe egiten duna, etza joskun behar bezala sartu, eta hor bera alde indio. Eta bakarra ez, utxe bakarra puntatu diuna Amaiari, hemen amikako hau. Pilota berakin zeitzea erakido bikote urdinek, igual ere saskira buelta bat iteatzen kalteko izanen, oso eroso da olako bikote gorrie pilota honekin berakin, eta igual saskin bikote urdinek zerbait bilatu zezaken ez, behintzat partidun dinamika aldatzeko. Ezker pareta gehitxokin sakea, Amaiak eraman, Natale, atzeratu. Hor Zabalea lehen dio pixkoa, Natalei baju xamar pilota hoi. Ongi Ainoak atzea gerri-gerin jota.
Amaia bildu. Aino atako da launtzea. Eskoa jetxi, ezkerra bilatuz, Natalek ongiraman. Gerri garen jotat berriz atzeratu. Anek bikain. Zabaldu pixkat. Ainoa sartu, Anek pixka baztertu. Amaia jokoan, erdi deja da moduko bat. Deja dare bai Natalek baino ez do behar bezala jarri pelota hori. Anek bikain arrotuta ezkerparetan sartu. Amaiak atera. Natalek jaso. Ainoari hor azpira lehen dio ez. Eta ikusten da, Ainoak ere ez dauke gaur, ez da parteko tanto igrein, baten asmatu do, baina egia da ba brillo gehiegi gabe da biela Ainoa bera, eta horrek arnaz gune txiki bat mandiola Nataleri. Momentu honetan basakera joateko, eta zergatik ez takadatxoa rapatzen saiatzeko ez. Beharko du takadatxoa 18 da olako ja bikote gorri. Sake osona, eta ona sakea horre Natalek guain asmatu do sakez ez, horre 6 terdi ingurura ezkerparetan hiltzea atera do, eta oso sake ona izan da. Bigarren sakea bado zuzenen lortzen duna, eta guain porta emate aldea, olako geixi barko lituzke ez, beti zuzenen sake tantoitek sekuleko arnasa ematen do, eta batez markaguin atzetik diztenen, 18 eta 10 zizten atzetik, guain 3 tanto erreiskan ikia lortu ditu bikote urdinak eta ikusko du. Motzagoa sakea, Amaiak ongiraman. Anek eskatu. Arro, berriz ezkerparetan bikain sartuz. Ongi atera Amaiak. Anen pilotaka da ona. Ezkerparetan bikain Amaiak. Anek arrotu. Ainoa ateako da launtzea. Ongi horre ezkerparetan bilatuz. Ongi zabaldu, Natale Sotamanoz. Hor zabalea jokaldia Ainoak, baina ez zaio atera ez. Ongindako jokaldia zen, zaie. Baina egia esan oso ongiten duen jokaldia ere bai, eta ozta ez. Gainen bazen bikain izango zen. Baina bai txapan, bai zabaleko arrastoan, nik uste bitan izan dela txarra. Eta 14 eta 18. Bikote urdin ez dakit horre Ainoak iztar txoko ipur masai horrei heltzen dio batzutan, ez dakit hor zein tiratun bat edo nabaritu duen edo gainkargan bat ere izan dezaken, askotan ikusi du eskue horrea horre eskue horri hartzen, ez dakit zerbait igarri dion. Espero du arazoik ez izate partidu jarraitzeko eta guen beste sake bat. 15. Natalentzat. Eta 18 eta 10 izatetik, 15 eta 18ra hurbildu da bikote urdine, eta guain dauke, aukera geixi ostutzeko ez, sakea garrantzitsua dela bakiu, batez Ainoak eskutan da honen hor takadaiteko gai delako, eta komeni bikote urdinek irazen nahi bado, aldela sakea ez galtzea ez, mendik aurrea. Oso sake ona, ongi Ainoa, hor launtzea ongi sartu da ez, egia da sake ona zela eta Amaiantzat etzela erreixa izanen, ongi sartzen da bolea Ainoa bera, baina guain zto eskun sartu eta hor 16. tantoa bikote urdinentzat, eta 18 eta 10 joatetik, matentzun partidu ebera utxita zeola, bikote gorri sendoa izelako eta markaiun alde hundiet zeolako, baina urdinek etorri diatzetik, batez Natale saken asmatuz esango nuke, sake onak inez, eta hane hasiratik oso ongi ikusi du partidun zehar, bere joku oso ongiten, Nataleko hor txegite bat zupiatu jo erasoan joan denen, baina guain saketik asmatuz mineiten ere asmatu du, eta 18
eta 16 momentuz bikote gorri aurretik, baino partidu irekie momentu baten hautsita ematen zuen zeola. 18-10 zijoalako bikote gorrie irabazten, baina bueno, momentuz emozioa markagaiun. 22 biden, final erdietako txartela handi hori jokoan, eta bueno, bi bikotek aukerakin. Atale sakera. Hor botea barru xamarra indio, ez duion nahi bezala eragin, eta bueno, sakatze bakarrik joan da. Anek jaso. Amaia irorintzaio. Horre, bueno, ez euskun urni sartu, Natale, luze gerri jota, ezker paretan, ongi eramando Amaia pilota zaietzen. Natalek berriz ezker pareta horren bile. Aukerako pilota Natalek. Ainhoa jankata, Ainhoa kongiatzeatu. Anek bikain gerri jota. Amaia hor ezker baretan ongi sartuz, Natalek atera, Ainhoak eukizake hor bukatzeko pelota, eta txapara. Hor, Natalengatik esan duen gauze bera esan dezakegu Ainhoan gandik ere, ez? Erasoan dabiltze suerte gabe, ongi indako jokaldik ere bai, binaldetik dejadaunak, zabalea moztutakoak bai, baina txapa gaur kantari dago, hortako dago, la ematen du hemen askotan egia esan internatzen du pilotaleku hontan, eta txapa zabal xamarra ez dakiz zer dauke, baina askotan komentatzen du, txapara asko joaten zaizkibla, eta gaur egia esan, bai Nataleri bai Ainhoari ere, biei txapa asko joan zaizkio, eta alde handi izaten da gainen edo azpin edo txapan izan, eta gaur sorte gabe dabiltze bieke. Eta 17 eta 18, bete-beteko partidue. Sakea ongi ezkerpatea sartuz, Ainhoa Amaiak eraman. Natalek erdi erdira, Amaiak arrotu, Ane ongi ezkerpaetan bile, bikain, Amaia ezkerretik ezkerrea, Anek atera, Amaia pixkoat erorintzaio, Natale sartuko da, hartzea, Anei pixka galditu intzaio, Ainhoa launtzea, horrongi etxiankata, Natalek gerri esartutatzea, eta hoi Amaia irorizaio ez. Eta bueno, guain bikote urdinen ikuste mezortzina zaien egin duela ez, 18-10 mezortzina berdintzea etorri diela, baina bueno, gehiagi arriesgatu gabe dere badabiltzela ez, beste jokatzeko modu bat dabilki Natalek, nik uste pixko tanto alandu, hangata jokatu, batez atzea pixka geixio kargatu, bueno, batzutan aurra-aurren torte gabe zabiltzenen, eta jokalditan hainbeste asmatu gabe, bueno, beste modu bat ere bilatu behar da jokatzeko, eta nik uste Natale guain 18-10 hortatik ala da bilela, pixkoat sendozio jokatuz, eta bueno, 18 berdintzea lortu du, eta lau tanto faltan emozio nagusi. Atzea, Amaia bikain atzeatu, Anek luze, ongi Ane ezkerpareta bilatuz, Amaia bikain, Ainhoa sartzeko da laguntzea, hor zabalea, baina hor gaizki eman dio ez. Ainhoa berare ikusten da konfiantza gutxikin ez. Launtzea saiatzen nahi da, eta bueno, hor gaina joko aldatzeko gaitasune badauke ez. Ainhoak, baina ezin asmatuz dabile, eta goengoare, bueno, jokaldi tanto itean ikusteztela joan zuzenen, oso ongi jendo zabalea eta hor gaina aurkarik asko behartzetxo, baina pari polite eta, bueno, 18-10 atzetik joatetik, 19-10 bikote urdine aurretik, eta aukerakin, bueno, oita bira bide. Oso sake hona berriz Natalena,
eraman. Natalek erregaren jotatzea, Amaiak ongi bildu. Anek ezkerparetan bikain sartuz, bikain Amaia. Anek beste pilotaka daun bat, Amaiak eraman, Erne boteri. Natalek dejada txokoan, Ainoak ongi jaso. Aneri hor eskapatu intzaio, tokitxarrea dijoa, Ainoak nahiko indo. Natalek zabalea bixi-bixi, Amaiak oso ongi eraman. Anek eskatuta pixka zabaldu. Amaiak berri jota. Tentsio hundien abaritzen da kantxan ez, tanto honek asko balio do. Eta tentsio hundi da. Ainoak atzea. Anek eraman. Amaiak oso ongi ezkerpareta bilatuz, Natalek jaso. Ainoak hankata, Anek eskatu, luze. Natale sartuko da jokoan, txokora dejada. Ongi Amaia, hor ez di elkarru lertu Anek eraman. Ongi atzeratu Anek, oso pilota zai eramando. Hor txokora, Natalek jaso. Atzean oso ongi jarrita. Bikainean enpilotaka da, ezkerparetan sartuko da, Amaiak bikain eraman. Oso tanto gorran entzatez. Deja Zabalen, Ainoak jaso, Natalen aukerako pilota, Zabaletik Zabalea eta kanpoa ez. Horre, ez zon ikuste oso ongi neurtu Natalek eta pena ez. Sekulako lan eindoanek tantontan itzelezko pilotak eraman ditu hor Zabalen, tanto zen pilota gaina elkarru lertu ez diena. Atzeaka etorritare beste tanto bat eramando oso zaiezena. Eta hortxe Natalek hortxe zeuken ez, tanto hain zeuken, 19. hori nik uste bi zeuzkela jokoz kanpo. Da Zabalea, bueno, etzen aukera txarra, barrun izan balitze tanto izango zen, baino hor Zabaleko arrastutik oso Zabalea joan zaio. Sake ona Ainoak, Anek jaso. Anek atzea. Maiak etxi. Natalek eraman. Anek eskatu, asko aida ibiltzen tantontan Zabalea biden, ongi bildu. Txokora, Natale. Gerri-gerrin jota. Anek eskatu, eta bikain atzeratu. Anek atzea. Amaia bikain, alture emanez. Ane sartuko da. Hankata, Amaia hor alde indi baino, hor pixkat irriztindo Natalek. Ainoak ongi, gerri-gerrin jota. Hor eskapatu intzaio. Hor eskapada izan da nena ez. Ez da eskun ongi sartu, Ainoa hor pixkat Natalen bueltan, ibili behar izan dare. Natale hor gelditu da, bai, zen errexan ora alde inde jakiteko, baina utxe ginez lortutako tantoa, baina bueno. 39 tentsio hundie partidun gutxi bukaerarako eta denak nahi du etxartel hori ez, nik uste kantxabarrun tentsio hundie, kanpoan bai ez, behidatu bestek ez dago hemen familiarteko aktitxuen aurpegiri ez, tentsio hundie. Eta, bueno, a ber, ikusiko azken txanpontan zeinek asmatzen duen geixio. Natale sakera. Erdi-erdiko sakea, Amaiak eraman, Natale sartuko da jokoan. Ezkerpareta bilatu, zongi moztu, Amaiak bikain. Ane. Hor ezkerpareta pixkat gehiagio do, Anak pilotaka da hobea Amaiana, Anek jaso. Zabale alde indio oso txarra izango da, eta tanto. Oain bi tanto segiden, bi utxegitekin bi atzelarinak ez, aurrekoa Anek lortu do, hor eskun sartu gabe, goengoa Amaiak ez, hor nik uste ez dola nahitein, aurrera alde indiola Zabalea, eta bueno, oso ona izan dela. Eta nik uste bi aurrelarik gaur atzelarin hemen daudela ez diatrabitzen hor aurreko jokortan, konfiantza gutxikin daudelako, eta bi atzelarik oso ongi diela, beraiek diela, bueno, horko protagonista nagusik, eta bueno, ikusiko ez. Sake ona, Anek jaso.
erdira Amaiak. Hanek ere luze-luze. Amaiak oain bai ezker pareta bitxikoa bilatuz. Hane bikain, Amaia. Nor baino nor biatzelarik. Hanek eskatu. Hor pixka moztu ezker paretan sartuko da. Ongi eraman Natale. Atzea bikain Amaia. Hor da biltze, nor baino nor, 4 erditik, 5 erditik, elkarri ezin hautsiz. Amaia bikaine biotaka da, pixkoa sartengo da ezker paretan, Hanek ere bikain, oaini hankata pixkat, Natalei, gaine etorri zaio. Hane, zabalea eta txapara hor asko arriesgatu duanek ez, nik usten aukerakoa zela. Ongiten duen jokaldi dela gainea, baino hor zai ere, aldi beren. Gainen bazen, postanto izateko modukoa, ez nik uste zuzten harrapatuko zula pixkoa eta Ainoa. Baino txapara joan zaio ez, eta pena izan da. Eta garren hori, eta guain sakez Ainoak asmatzen bado, arriskue. Sake ona. Hanek jaso. Amaiara utzi dio. Oso pilotaka da bikaine, ezker paretan asko sartuko dena, Hanek eraman. Ainoari ere sartengo zaio, Natalek aukera. Ongi, Ainoak nahiko indo, Natale. Ireki, Amaia bertan da, zabalen deja da. Eta hor Natalek ez, pena hundi hartuko do, partidun tonika izan da pixkat hori igualez, bukaeran ikusi du nau, Amaiak eraman, dejada efektukin indo, eta Natalek bukatzeko pare tantoa zeuken ez, eta hortxe gaur, hortantxe igualez, bukatzeko aurtun konfiantza gutxikin. Ikusi ditula aurrelarik, atzelarik nik uste partidu behin duela, bi atzelarik meritu handiko partidu indue, zoriontzea bi atzelariri, sekuleko nik uste Maiera kutsi duela, beraiek eutxi diola gehiago partiduri. Natalek tarte baten sakekin asmatu dola eta hor mine indula, baina bukaeran berriz hortxe bi momentu klabetan ez, utxe indula zabalea luze botadun baten, eta gero oaingoan txapazpira alde indion hortan horrek pena hundi emango dio ez. Olako buelta eman ondoren, 18 eta 10 zizten atzetik, lortu due buelta ematea, 18 eta 10ko horrei. Eta, azkenen buelta ematea bai, aurretik rehi hartzea lortu du, baina amaieran ez du, garaipenik erdietxi, pena asko eukiko du txapelkate kanpo gelditzen dielako, eta bikote gorrin, Amaiak nik uste partidura utzi diola, Ainoa takit ez da oso eroso sentituk, tanto batzuk lortu ditu, baina erasoan konfiantza hundi gabe, Amaia berriz partidue oso nahi eta merezitare sailkatu da. Eta guain ikusiko protagonistak zer kontatzen duen partidu honen inguru. Neskak, pena, 18 eta 10 zinezten atzetik, horrei buelta matea lortu diozu, aurretik ere jarri zate, eta azkeneko txampan alde indizue partiduk. Bai ez, nik uste dut hor buruz ongi bili garela, hala ere azkeneko tantoak, beste Amaia eta Ainoan alde erori dire, eta horrezin ginen duz gehioin. Hane nik uste zuk partidu egon dinduzula hasi eta buka, oso ongi, oso seguro, neke aldetik nik zaten nun, lauterdikoak igualera esango dio oso gorra izan zela, baina oso partidu hona indozo zure aldetik. Bai, nik uste dut lauterdiko partida eta gero konfiantzakin nagola, kantxan, eta nabaritu dela, bai aseatik, zuk esan zuen bezala, buka erarte.
Osongi Natale, igual hoxe ez, hanek atzetik oso ongi eutxi dio, nik uste emane bai pilotai nor baino nor ibili da Amaiakin, Amaiak ere ongi eusten zion, baina horre rematerako garaien, batzuk joan zaizkizola gaur bereziki txapakin erdi asarre ibili zala gaurkoan, eta hortxe igual aldetxoa ez? Bai, nik uste hanek izan partidu indola, zoriontzeka, haman ditu gizton pelota pila, eta egon da batzutan, behazeolako zebestela, eta bueno, egia da, ni saio naizela igual jokaldi batzuk iten hasieraldea gehiago gero igual seguro ibiltzen hasi naiz, eta dana txapa, obera, eta horrek ere azkenen konfiantza aldetik bat pixat kentzeo, baina bueno. Bueno, askotan aurrelarik saritzaitu edo esateu aurrelarik ez, baina gaur nik uste atzelarik biek partidu hobe induela, zuen aldetik txapelketa honne arte, nik uste bikote bezala funtzionatu duzuela, oso bikote polite osatu duzuela eta horrekin gelditu behar duzuela. Bai, esan ni oso guztua, eta lehenengo aldi izateko jokau duena nik uste nahiko txapelketa hona indula. Bale, oso ongi neskak, animoz aurren arte. Eskerrik asko. Amaia harrapatuko du, Ainoare, hemen etorri zaiu. Bueno, neskak, zorionak, azteko, finaler ditan zautea. Sufrituta, egia da 18 eta 10 joan zatela aurretik, baina gero, saketik asmatuz asko hurbildu dela bikote urdine eta bukaeran, bi aldetara erori zitekela, baina azkenen bazuek irazi duzuela. Bai, hori da, uste, lehenengo oso ongi sartu garela partikura, bai aurkariek baigu, baina gero ez dakit guzti izatera gara partidutik, osea, desastre erdialdean, ez dakit ahul sentitzen nintzen eta gaizki, baina gero ja gerturatu direnean konturatu gara zerbait egin bar genuela eta sartu gera berriz. Bueno, nik uste Amaia zure aldetik partidu hona izan dela oro har, ez? Pilotari asko eman, hanek partidu hundi indo, eta gaur atzelarik nik uste aurrelarik baino bekibilizatela, zuk eutxi diozuela gaur partiduri eta merezita irabazi duzuela Amaieran eta final erdin zaudetela. Bai, hori da ez, oso ongi jokatu hanep, atzean oso ondo eta ni saiatu naiz eusten partiduari, eta hori. Ainoa, deseroso xamar ikusi zaitu gaurkoan, baina lanan poderioz, igual gehiegi arriesgatu gabe, baina pilotari atzea xo jarriz eta Amaian lan ona aprobetxatuz, hortxe egon duzatela eta bukaeran gaina irabazita, finalerritako txarteloi lortuta. Bai, hasieran, nintzen sentitzen komodo, baina partide nahiko ondo bideratu dugu eta hor oso ondo, aerostaitz erdialdean zepasoiatan, estorbo bat sentitzen nintzen, Amaiari apoio modure jarri naz, baina egi esan da, bizioten partidurik gatzen aizen da nitzako, eta alegin dunaz behintzet ez faiatzen, sakea bebai ez faiatzen, kriston muek etorri ataz gorputzera eta burura, gatza izen da, eta meritu guztia Amaiak deko partidu honetan, eta bueltan moten bautzeten ireari, eta final erdian zelan. Egun guztik ez berdinek izaten, pelotarik de pertsonaga, azkenen sentsazio ertzere jokatzen du, garrantzitsu ezen pase hori iraztea, seguro azte azkenen beste egun badela, eta aukera hortxe eukiko zuela final erdi hortan borrokatzeko, hasi que zorionak, eta azte azkenen elkarrikusiko ba. Bai, eskerrik asko. Hauxetena gaur latasatik, ikusi ez, tentsio handi ez egoela pilotalekun, urdinek buelta hundi eman diola, azken aldin partidu askotan ikusten nahi ga ez, bukaera arte ez dela etxi behar, naiz eta partidu ematen duen alde batea erorita daula, buelta hundi eman dio bikote urdinek, osongi jokatuz tarte baten, Amaia Arrastia berak osongi eutxi dio nik uste partiduri, partidu oso nahi indola hasita buka, eta Ainoa berak azaldu duen bezala, sentsazio txarrakin ibili da gaurkoan, eunek izaten die, ez bere euniko benetarikoa izan, baina jakindo beste modu bateare jokatzen, eta final erditan merezita daude, seguro nago gaina final erdioitan, beste joku bat Ainoa berak aterako dola eta bikote hau oso bikote ona denez, beraiena eman da partidun bete-beten egonen diela, eta plazer baduzu, aurrengo itzordu hoxe izanen da ez, lesakan, atxaldeko 6etatik aurrea, final erdi polite, aurre ikusten da, alde batetik Ainoa eta Amaia Arrastia bera, beste alde batetik nik neuk jokatuko Leire Galeanokin, eta zuzenen ikustean nahi balin baduzu, San Fermin bete-beten lesakara hurbildu, giro bikaina izaten delako, eta bestela berrize YouTubetik zuzenen hortxe honenga. Arratsalde ona pasa eta asteazken arte.